aditzoinaren izaeran sakontzeko jolas bat proposatu dieten lagunei. Alegia, aditzoina zer den azaltzeko konparazio bat egin dezaten eskatu diet. Dagoeneko prest daukatela uste dut. Az daitezela azalpenak ematen esango diet. Ea, Xavier, zer daukazu esateko? Nik perpausa zuhaitz batekin alderatu dut. Honela dio nire konparazioak. Nola sustraiak zuhaitzari bizitzeko behar dituen elikagaiak bideratzen dizkion, ala aditzoinak perpausari ematen dio esanahia. Zuhaitza lurpean ernatzen da eta handik gora beste elementu batzu sortzen zaizkio. Enborra, adarrak eta hostoak. Aditzoinak berak bakarrik badu esanahia. Handik aurrera beste elementu batzuk arditzake perpausa biribiltzeko. Aspektu marka, aditz laguntzailea, objektu zuzena, zeharkako objektua, adverbioa, adjetiboa. Etor, etorriko, etorriko dira, zortzietan etorriko dira, zortzietan pozik etorriko dira, lagunak zortzietan pozik etorriko dira, lagunak zortzietan pozik etorriko dira zinemara. Bejon deizula, Xavier. Ea, Koldo, ekin. Nik automobilarekin alderatu dut perpausa. Nire konparazioan, aditzoinak perpausan betetzen duen funtzioa, betetzen du motorrak automobilean. Aditzoina da, nire ustez, perpausaren abia puntu. Izan ere, aditzoini gabe ez dago perpausik. Modu berean ematen dio izaera motorrak automobilari. Izan ere, motorri gabe, nekez irudika daiteke automobil bat. Motorrak mugiarazten du automobila eta mugimendu horri laguntzeko hainbat elementu dauzka. Gurpilak, argiak, volantea, azeleragailua, balazta. Aditzoinak perpausa martxan jartzen du. Eta martxa hori zehazteko, hainbat elementuren laguntza izaten du. Aspektu markarena, aditz laguntzailearena, adverbioarena, subjektuarena, objektu zuzenarena, zeharkako objektuarena. Ekar. Ekar iezaiozue. Ekar iezaiozue gelara. Ekar iezaiozue gelara idazmakina. Ekarri ezaiozue gelara idazmakina Albertori. Ekarri ezaiozue gelara idazmakina Albertori bostetan. Ederra, konparazioa, Koldo. Motorra eta aditzoina. Ea, Kristina, utz gaitzazu hau zabalik. Nik perpausa eta galaxia konparatu ditut. Gure eguzkia da, gure galaxiaren zorburu. Haren beroari esker bizi gara lurtarrak. Ark sortzen du hodeiak toki batetik bestera mugitzen dituen haizea. Ark eratzen du gure baratz eta soroak gustiko dituen euria. Ark ematen digu argia. Haren antzera jarduten du aditzoinak. Haren inguruan eratzen da perpausa. Beraz, esan daiteke ari esker bizi direla adverbio, adjektibo, objektu zuzen, zeharkako objektu, subjektu eta enparauak. Ikus. Ikusten. Ikusten da. Goizero ikusten da. Goizero ikusten da zeru ertzean. Goizero ikusten da zeru ertzean argi. Goizero ikusten da zeru ertzean argiprintza. Goizero ikusten da zeru ertzean argiprintza gorri bat. Horiek konparazioak, gazteak. Aditzoina eta eguzkia. Perpausa eta galaxia. Aditzoina eta sustraia. Perpausa eta zuhaitza. Aditzoina eta motorra, perpausa eta automobila.
Ene lagunek, bete dute euren lana. Ea zuek ikusleok zer nolako konparazioak egiten dituzuen.